Ez dadila berriro gertatu, sekula ez dadila gertatu. Azken hilabeteetan jasotakoa ezin errepikatua, ezin da errepikatu. Torretarako behar beharrezkoa da salbuespen neurriekin behin betiko amaitzea. Emergentziazko egoera baten aurrean gaude. 15 dira larri gaixo dauden euskal preso politikoak. Sakabanaturik osasun asistentzia egokia jaso ezinik eta euren egoera okertu besterik ez egiten ez duten salbuespen neurri batzuen menpe. Bestetik, giza eskubideen urraketa larria ematen ari da. 187/2006 doktrina aplikatuta duten 70 presoren kasuan. Eta erabat eskandalugarria da Espainiako gobernuak Europako giza eskubideen auzitegiak uztailean emandako epaia bete ez izana eta sententzia berretsi ez gero beteko ez dukela adieraztea. Era berean, sakabanaketak suposatzen duen errusiar erruletak astebururo milaka euskal herritarren bizitzak arriskuan jartzen ditu. Bide horretan, herriz herri, auzo-zauzo, eta hiriburuetan salbuespen neurriak amaitu eta espetxe politika iraganeko argazki bihurtzeko indarra eta gaitasun nahikoa izango duen jendearte olatu erraldoia sortu behar dugu. Helburu horrekin, ezinbesteko hitzordioa dugu maiatzaren 18an, Euskal Herriko 200 plaza baino gehiagotan egitekoak diren mobilizazioetan. Gaurtanik bertan parte hartzera konbidatzen zaituztegu. Zuen ekarpena egitera eta eskuz esku lan egitera animatzen zaituztegu. Helburua egora desblokleatu, espetxe politika aldatu eta guztia garaile izango garen agertoki bat lortzea izatea da. Eskubide guztiak errespetatu eta sufrimentua eta heriotzatik gabeko egora bat bermatzeko konponbide eta bakeari aukera bat emateko. Lainoak nainora doaz eta gu herrira goaz. Muxu eta besarkada handi bat preso eta islarien senide guztiei eta bereziki Xavier Javier de Ángeles, familia Coey. Agur, Ángel. Agur, Javier. Lortuko dugu.